Argistatze plangintza bat prestatzerakoan geure buruari egin behar diogun lenda biziko galdera hau da: Nondik dator ezzenako argi nagusia? Ezzena, espetxe bateko gela batean garatzen bada, argia goitik sartuko da. Argistapen hori ezingo dugu egin hondartza batean garatzen den ezzena bat argistatzeko, ezta gauez kale batean garatzen den ezzena bat argistatzeko ere. Garrantzitsuena ez da burdinazko esia irudian agertuko den ala ez. Eguzkia ikusiko den ala ez. Benetan garrantzia daukana zera da. Ezena girotzeko erabiliko dugun argistapen mota. Itz batean esan da. Ezenari erantziko diogun giroa. Dekoratu bat argiz margotzeko argi iturri asko erabiltzen direnean kontua zaildu egiten da. Esaterako, leiotik sartzen den eguzki argiak, korridoreko argi artifizialak, eta maitxo baten gaineko lanparak argiztatutako egongela bat. Zaila da, bai, egongela hori argiztatzea, ez ordea, ez zinezkoa. Gauza bat izan behar dugu une oro gogoan. Argiztapena sinesgarria bada, tokia sinesgarria izango da, eta ondorioz, historioa sinesgarria izango da jarri ditugun fokuen norabidea, intentsitatea, kalitatea eta kolore temperatura alda ditzakegu. Horietako edozein aldaketak, txikienak ere, dekoratuaren giroan eragina izango du. Argiztatzeko tresneria kokatzen hasi aurretik, dekoratuko gainerako elementu guztiak bakoitza bere lekuan egon behar dute. Zuzendariak prestatutako gidoi teknikoa eta argistatze plangintza oinarrizkoak dira, fokuak eta argistatzeko beste tresnak non kokatu eta non entxufatu jakiteko. Maukak edatu eta ondoren argi nagusia kokatuko dugu, eta ura piztuta dagoela, ez zenako gune garrantzitsuenetako diafragma balioak kuadernoan jasoko ditugu. Ondoren, argi betegarria kokatuko dugu. Argi betegarria eta nagusia piztuta daudela, berriro gune garrantzitsuetako diafragma balioak egiaztatuko ditugu. Jarraian, argi nagusia eta betegarria amatatu eta atzeko argia kokatuko dugu. Atzeko argia piztuta daukagula, bideokamerarekin eta monitorearekin irudian argiaren islarik daukagunala ez ikusiko dugu. Monitorean ondoa aski aldenduta dagoen ikusiko dugu. Aski aldenduta ezpadago ondoko argi bat prestatuko dugu. Bukatzeko azken ukituak emango dizkiogu argiztapen orokorrari eta gune batzuk nabarmendu nahi izan ezkero beste foku batzuk jarriko ditugu. Guneren bat itzaletan utzi nahi badugu, fokuen egaltxoak batuko ditugu edo banderak ipiniko.